agenda hogeita bateko, herriko agenda hogeita bateko kalitatea neurtzen da, sari hauetan, eta e, aurtengo sarietan berrikuntza bezala edo e, neurtzen ziren bost, bost arlo, e, agenda hogeita baten bost arlo. Batzan zan e, operatiboa, estea estrategikoa, bestea partaidetzazkoa, e, tokiko ingurumen ladieraz lehena, eta guri e, eman digutena da e, zeharka kotasunarena edo transversalitatearena. E, hau e, da, zeren, bueno, e, kontsideratu dute, gure barne e, antolaketa e, oso egokia dela, e, udal politika jasangarriak e, zabaltzeko. E, Orduan, e, esan genezake, bueno, e, elkarte autonomoan e, berrogei herri aurkeztu dira, sari hauetara, eta e, guri bentsat e, transversalitatearen ardatzorretan saririk eta puntuaziorik e, onena eman digute. 2012 garren urtean eman ziguten beste zilarrezko tak edo bueno, toiko agenda hogeita bateko kalitate saria eta e, orduztik hasi ginen e, pentsatzen lanean nola, nola hobetu eta e, orduan ba, sortu genuen barne koordinazio talde bat Olak eta horri esker e, e, Jararitzako ingurumen sailak e, eman digu sari hau. Tolosak puntuazio egonena jaso du jasangarritasun politikak en, e, datzeko adierazlean, bere egitura eta barne antolaketa bat eta prozesunetan en, laia deituriko barne egitura den sorrera hori izan da funtsezkoa. Konplexua da eta zentzu horretan ikusten genuen udaletxiko departamentuen estankidade hori hautsi beharra zegoela eta beste laniteko modu batzuk e, ba, martxan jarri behar genitula. Horregatik lehenik eta behin e, formazio ba, jaso zuten udal teknikariak, azken baten urtetan zera matzetelako modu jakin batean lan egiten, da horri e, buelta eman nahi zitzei olako, baina ezinbestekoa zen maila osatu bertzuten, laia osatu bertzuten, teknikario horiek ere azkenen partaidetzen da laniteko modu berri hauetan sinestea. Elburua argi geneukan asirazgitik, azken entzan denen artean, e, ikuspegi ezberdinak izan zitak ez zitzaketen pertsona eta departamentuen artean, e, proiektuak bateratzea eta dinamika berritzaile hauekin martxan jartzea. Modu hortan, e, sari hau bizka eta agenda hogeita bat e, ten kudeaketan oinarritzen den arren, e, mai hontan abia puntu eta izan dute e, tolosak alebiziak bezalako egitasmoek.